Quiero dar a YouTube, ¿no? Audaz ceremonia montatu duguna, montatu duguna. Nere ustez atera da polita txukuna. Ai, nere seme honek hartu dun laguna. Zure amaren zako izan da iluna. Jone bueltatu idazu behingo zeraztuna. Jone bueltatu idazu behingo zeraztuna. Enun uste ezkontza ospatuko zanik, ospatuko zanik. Hemen gertatu denak ez dauka izenik. Eske gaur ezkontzeko asmoan eukanik. Iraultza egingo du kasinon azkenik. Unairekin egonda nahikoa daukarnik. Unairekin egonda nahikoa daukarnik. Konturatu zaitezte, haze pekatua, haze pekatua. Lehenago dena zen bada sakratua. Pentsa jantzia ere dauka berdatua. Lehen sakratua zenak gaur debekatua. Familia daukazu eskomulgatua. Familia daukazu eskomulgatua. Aitorrek unairen zat zabalikatea, zabalikatea. Ez alda gehiegitxo holan esatea. Notizia gauzi du etxeko pakea. Beti da pekatua hori egitea. Maratoian kenduko dizu bikotea. Maratoian kenduko dizu bikotea. Maratoian kontuz nabilandonikin, nabilandonikin. Pazpare enuke nainik honekin, ekin. Orain etxe eder bat baduzu neurin. Ola garro bihurtu zaigu biunekin. Aze sasoia daukan duen adinakin. Aze sasoia daukan duen adinakin. Beraz maratoirako laizter biok presta, laizter biok presta. Aguantatuko dugun degu gure kezka. Unai zueretzara ingazte zen. Ez baina oraindik daukat gazten protesta. Olako atletarik Londresen ere ez da. Olako atletarik Londresen ere ez da. Olimpiadan aipamen hori okerra zen, hori okerra zen. Maratoietan inork ez du superatzen. Dut bikarbonatoa tapadaukat dintzen. Abiatzen da baina gero ez da geratzen. Gubio txarrak gara uztaitik pasatzen. Gubio txarrak gara uztaitik pasatzen. Andonik egiten du korrika zein salto, korrika zein salto. Algortar bat aiatu zeuen kalderako. Laizter esango dio baten batek alto. Baina hori uztagun gerorako gaurko. Baina antidopina ez zuen pasako. Baina antidopina ez zuen pasako. Ez zaite hasi jone gauzak aurreratzen, gauzak aurreratzen. Oraindik ere asko da eta geratzen. Olaxe jaio nintzan ez dut aukeratzen. Nik ala esan dut baina sekretu bat altzen. Rodilloa egin behar dugu ta isildu gaitezen. Rodilloa egin behar dugu ta isildu gaitezen.